Bueno, ez dut lehena bitzein, ze lohaztuet, eta behan duen joa. iPhone aktualizatu zait, de repente bai daukatena super raro, eta alarmak ez disonatu. Baina, bueno, klasea ze duela 2 minutu, orduan pentsatu nahi ez, aiatzen ez da pixkat. Nahiz ez da 10 minutu berandu. En fin, eta euriz taparra da hau, ze, en fin, dena gezki. Bienvenite du balet. Hasta azkenetan. Bueno, gero kontatuko dut zemuz gundan eguna. Oain, ligere tren eretxea, eta egiten etxeko lanak. Bueno, etxeko lanak. Bueno, etxeko lanak ez, lan bat entrakatu behar duguna. Eta ligere kontatu dugu nola goazen. Hasi gara, ez? Ulertu deu, nondik hasi. Artístico, akademiko. Performativo, es performativo. Y ya. Literalmente da, enuntziatuak esatiguna. Zemuz liarri gure lana. Superrondo. Bukatu dugu supergoz. Bastante azkarien deu lana, guizateko. Oain, entregatuko ditu bilan. Eta gero, entregatuko ditu bilan. Literalmente igualak. Es joder. Es lo mismo, pero no es lo mismo. Beridatzitako ez da berrisa. Ez. UPV, HU. Sin ser ni nada de eso. UPV ya ez da. Kendu indie? Pues aquí pone UPV. Eman tasabas de contemporáneo. Bueno, baina liarne junda, eta bain tokatzea, txukunea pasatzen dako guztia, eta txukun entregatzea. Ze garbia daun izpilua, poko se komenta. Bueno. Ja ez dakitze kontenido gehiago arbatuzuntzako, osea, nao, nazkatuta. Nere eguneroko bizita da aspergarria, ez dakitze gehiago esan bideo hauetan, osea, ja directamente, osea, eske, plano recurso, eske, ja, dena iguala da. Esnaten ezenen ikusteten iguala da. Klase joten ezenen bide iguala da. Dantzerte sartzen ezenen zentroa iguala da. Klase kastero igualak dira. Ze koño kontatizuen berrianik. Nire bizitzan hori bada, klasetik etxea, etxin gauzakin, etxetik klasea, dena holat da. En fin, bihar behintzat Tolosan joa. Así que gauzatxe datoz. Baina hori gaur, ez dakitze gehiago kontatu ekipo. Momentu zau. Bakitze kontatu. Bueno. Bale, kontatuko izuet meriendeko kafeetetan bitatzen nola, denbora duetarratukot. Bale. Gaur, ze bajekin naiz berandu gaur? Claro, nik alarma jarri nuen atzo. Ze baiz sonatu alarmak? iPhone aktualizatu zaitelako. Daukat iPhonea, osea, ez da aktualizatu en plan aktualizazio bat ez duzula zerratatzen. Ez. iPhone guzti aldatu zait, bale? Osea, de repente, dena da tipo, ura, tantok, osea, como, da dena hola, osea, ez dut gehiago. Baina goztan bat dauka, porque, claro, niko benarte Face ID hau txitan eukan. Eta bidet, galdetu nun, zean, iOS-eko galdera hoitan, eta esate ziaten zala, edo hau txintetelako mitiko Face ID-an katxarro edun katxarro, edo aktualizazio falta zalako, o lo que sea. Eta nik mobila aktualizatzen, osea, hau pasatzen duela urte eta piko, incluso 2 urte igual, ja. Eta nik esaten nuen, mazakit, nik aktualizatzen mobila, eta nire Face ID-ak ez duiten. Bueno, gaur de repente jarri mobilak aktualizatua, no seke, eta alarmak ez disonatu ez, hor zaiatu ga. Eta de repente jarri, crear Face ID, dani, kama? Eta Face ID itulizait, jatzen sartu behar kodigoa denbora guztin.
super kontentu nago ekipo. Osa, ja da, pum, eta ja notifikazioak irakurtuzkat, sartzeuzkat, eskiten nahi teukat ja, bankun sartzen ez, eta zuzenen sartzen ez Faceaiekin, patzen dijo eta Faceaiekin atazta txartela. Ja, lasai geratzen naiz. Así que hortako, hau guztia konta dizuet, Faceaia errekupera dutela kontatzeko. Imaginatu ze desesperazio maila hemen edukia sortzen. En fin, gero hau zetxu kontatu dizkizuet. Por cierto, no, buklen tren batekin dala tipo... Na, I found another... A ver, es que hemen... Espoto bat bilatu bat abertxo. Hemen, hola. Dala... Na, I found another love. The lush life's giving me a rush. Have one chance, don't make me blush. Second time is one too late. Na, I found another crush. Eta TikTokako nahi grabatu, baina nahi bakarrik grabatu, norbetek nahi grabatu, orduan pues ez dakit. Nire lagunak zatenak, eta hori ikustazuetenak zatela, zer unitate baino, bueno, eskartuko nizueke, bat ementzua da. Madre mia, zer edikulo ni bideo ekiko zen, ja, eduki ezakit izan sortu. Berrize, Ibaien paranoia, eta del Lulu, atxalde bat ikusiko zue, ba igual. Bueno, ja, gaua da. Kuriosoia peskat tuku nago, eta oaina siritziten dator. Ez dakit, jaz eduki gehiago kontatu, Xavier. Ba, ikauzta duzkaten egunetan, bai gotzatu edukia. Osa, bai daukatu edukia grabatzeko 10 minutuko bideo bat, baino. Osa, jaz dakit ze gehiago aldizuten eskeni. Osa, zaitzen ez planak eta baina, eske, etxeko lanak bat mazkat, o lanak eta mazkat, o planak, en plan, ja planak depoze euskat, tipo bihar. Ezin dut, baina, bueno, oi. Okurtu zaizu ze planen bat guaia nahizuela nikitea, tipo, Bilbon o lo que sea, pues esango jazue, interesgarri irituko zaizue, iruditu bat zaizue. Así que, eta ben, hausaketa txiki bat, 2 minutukoa. Vale. Gauza da, TikToken naiz busti, baina ben bustiko naiz. Gauraz, aste honetan, larun baten, uste dara, botatzue gatigun kontzertua. Eta ben. Eta irutzeit, askotan ahaztu ite zaigula, Alex Sardu ikin ditun gauza guztik, Alex Sardu ikin ditun deklarazio guztik, eta labizkentera. Irutzeit, ezakit, osea, ETV, segitzeula babesten, bueno, ETV, besteak beste, osea, hau ez da ETV-en kontra, da ETV-ek daukan jarreran kontra, holako kasutan, osea, denbora guztin betiko gizonak ikustete betiko lau gizonak utzikot, osea, betiko lau musiko talde beti igualak. Orduan, pixkat bada gara ja ez, diskurtso pixkat kuestionara dauzkaten talde hauek. Pixkat ja, gehatu janak errefusio botatzeko taldeek. Igual bada gara ja pixkat ez, aize berri, osea, ate ireki, lehiok ireki, ez, pixkat, ETV-en sartzeko artista berrik. Osea, dauzkazu, artista berri pilo bat euskaraz egonak, eta beti igualak. Dauzkateten, beti igualak da telebistan, tio. Eta kristona morazia maritu horrek. Zer, nagoadoz? Hombre, beti igualak, eta gaina eske, danen oso kuestionable behaien dana, behaien diskurtsoa, behaien dena, buelta bat emateko asuntoa. Eta ikustezue, 1:50. 2 minutuko sorketa txiki bat, eske. Eta, ba bueno, hoxe, gogatu oso gertu gaudeia, erronka bat daukat, eta gaude, hortxe. 170 inguru gabiltz, berdan kiston pozen goliake, 170 arpidun jatzea, agendon 24eako, hortako bakizuen bideo bakoitzen arpidun berri bat lortuz gero aiatuko naiz. Eta... balisto betiko bertakin agurtzen naizela. Baina lehenago bihar egun potente da, así que egon adi biharko blogea. Ze gauza asko datoz. Besteik ez,
like eman, arpidetu, kanpaia aktibatu, iruzkindu eta partekatu. Eta ikusiko gea, bihar beste bideo baten. Eskerrik asko, orzo beten guztiri. Benetan. Agur.